Arratsaldean eta ongitorri guztiei. Andone Agirrenez, Germán Agirrenen bideoa txikien. Eta nik ere ez dut entita ezagutzeko aukerarik izan. Germán, Bergara jaio zen, eta Kotxabal baserrikoa zenez, asko Kotxabal deitzen zioten. Bergara jaioaren, arrasaten bizi zen, eta bertan zeukan bere taxista plaza. Bere baserritan itxuragatik eta euskeraz hitz egiten zekien taxista Bergara zelako, el casero izenordearekin ezagutzen zuten. Taxista el casero. Germán, gizon euskalduna zen, eta bertsoak eta isa izugarri gustatzen zitzaizkien. Bere bi semeak txiki-txikitatik izan eraman ohi zituen, eta gerora biek aitaren fobi berdinarekin jarraitu zuten. 1995ko urriaren 12an, 36 urte zituela, Legutioko Guardia Zibilaren kuarteletik 300 metrotara erail zuten. Bertutik emandako 3 tiro zituen burua. 36 urteko emaztea eta 11 urteko gizena dut zituen. Bere erailketa, difamazioz, ezurnez eta manipulazioz beterik egon zen. Horregatik familiak izugarri sufritu du. Ordutik, 45 urte pasa hilegarren, amamak ezin duen egarrik egin gabe, honi buruz hitz egin. Bere seme txikiena zen Jokin Agirrek, nire aita, Irlandako bake elkarrizketetan parte hartu bazuen ere, familia ez da gertaera honetaz sekula manifestatu. Gaurpegunak salbuestu. Omenaldi hau, Iñaki Etxabez, Germán Agirre eta beraien familiei zuzenduta badago ere, beraien galardunak horrendu nahi ditugu berezik. Baina Angeles eta Marita. Zuek izan zarete 45 urte hauetan gehien sufritu duzuen. Indarrez eta kemela zuen seinalabak horrela atera dituzue. Zuentzat bezarkadaldi bat diotez. Italdi hau dela eta zuen horretzapenak eta barroko milak berriro astindu eta azaleratu dituzue. Horko omenaldi hau zauriak sendatzeko eta izteko lagungarria izango da